Xapelketa uni begira, helburu bat baldin badut, lehenik nire buruari begira plazer hartzea, kantuz plazer hartzea, eta plazer hori sentiaraztea entzulegoari. Gero lortuko dudan ez daki, baina helburu bat behintzat hori. Eta ze prestakuntza egin dudan horren lantzeko deus berezirik ez, baina taldean elkartu gira, udauntatik hasiz, Eneritz, Odei, Maindi, Kristine, Aimarra, Maialen ere tarteka etorri da, eta taldean aritu gira, Lakaldean bertso eskola edo behintzat kantatzen eta gure usaiako maneran ahalik eta gesten iristeko xapelketara. Eta prestaketa horrek bederen plazer emate hortan badu puntu handi bat, talde bat bada, talde giroa, laguntasun giro horrek azkenean taularat iristean ez du ematen borrokarako sentsazioan goazenik, baizik eta lagunarteko zerbait da xapelketa hau, eta horrek laguntzen du gozotasun batean izaiten, eta pentsatzen dut entzuleentzat ere gozotasun hori sentitzea polita izaten alde. Beste saioak entzunez, ez dut uste gustatu ez zaidan zerbait aterako nuken hola bapatean. Pentsatzen jarri eta behar bai, baina aldiz ze gustatu zaidan, lehenik gazteena ez izatea, sentitzea bertzeak heldu direla gibeletik, eta gibeletik heldu direnak ere gogoz heldu direla, eta horrek indar bat ematen du, eta norberari ere gehiago eman beharra eskatzen du, ez? Eta gainera ikustean bai Eneritz eta bai Odei, lehen jandudan bezala, elkarrekin entrenatzen eta ibili eta zein ongi eta zein txukunari diren, horrek ere plazer handia ematen du, eta ea nik ere zerbait gehiago egin dezakedan ondokoan. Gilenek aierran erakutsi du, bere bizitasuna eta humorea, eta horrekin kantatzera heldu da xapelketa hontzarat, eta hortan ongi egiten duela erakutsiko du, Luzon ere. Eki iduritu zait xapelketa hau poliki hasi duela, eta oraindik gorak segituko du, badu asko emateko. Eneritzek beti harrituko nago. Odei ari da bere lekua eraikitzen, eta poliki bertso munduan zer egina eta zer egana baduela erakusten. Dudan pena bakarra ametsekin kantatuz, ez dituela bere bertso guziak entzuten ahalko entzule batek bezala. Orain egia erran ez dakit ze esan nik Luzora etorriko den edo etortzeko dudan den jendeari. Ikusiko harat iritsita ze esango dugun ez, baina orain arteko saioetan behintzat eman den erantzuna ederra izan da, eta ez du dudatzen entzulegoak bide hortatik segituko duela, saiotara bertsoak entzuteko gogoz, eta txalotzeko gogoz, eta gozatzeko gogoz etorriko dela entzulea, hortan ez da dudarik, eta nik ez dut sentitzen zerbait egan behar diedanik edo konfiantza egiten diet, eta badakit hori izanen direla.